Nere konpromisoa da beti, eta dudan guztietan mintzen, nere kuadrilarekin, lagunekin, herriko jendearekin eta denekin lehen hitza eta alba deterea azkena euskaraz izatea. Dago izetara Euskal Zaleon topaguneko kidea naiz, eta nere konpromisoa da jarraitzea bideon katila euskararen alde. Dendetan, euskaraz erosteko alegina egingo dut. Aho bizi naiz. Nire konpromisoa, sare sozialetan euskaraz aritzea. Hartu duten konpromisoa da aurreneko hitza euskeraz izatea beti. Nire enpresan jendaurreko idatziak euskeraz jarriko ditut. Errenta aitorpena euskeraz egingo dut. Euskarazko Wikipedia elikatuko dut. Euskal Herriko jatetxeetan karta euskeraz eskatuko dut. Zerek ere, gure artean, entrenetan, zein estropadetan, euskaz egitzen gara, gure amezkuntza alako, eta San Juango izkuntza nagusia alako. Nik lagunekin jolasterakoan euskaraz egin dut. Euskal dantza ez dugu euskara gabe ikusten. Aurten liburuaren bat euskaraz irakurriko dut. Unibertsitatean euskara gehi erabiliko dut. Nire konpromisoa da, nire musika euskeraz egitea. Nire lanean lehen hitza beti euskeraz egingo dut. Saludare a los clientes siempre en euskera. Nire konpromisoa da, frentxarekin lehenengo hitza beti euskeraz egitea.